zuzena, Behatzi urte ni Ameriketatik etorri nintzela, baina azkeneko 7 urtetan izan diagu honen ardura. Abuztuaren 31an ordena hortik zetorkiuk eta beste gure destino berrietara joan beharko diau. Neri esan ziatek Irunera jutea. Eta han lehen ere egondan auk, Irunen, San Gabriel Santa Gema parrokian, geltokien ondoan dagoena, Irungo Renfe geltokien ondoan dagoena, eta Ruben Angostora joango litzakek eta Jesus Mari seguru asko A Coruña aldera. Galego ikasi beharkoik. Hemen San Isidro egunez, elkartu egin ustean hemen, beti bezala, egun horretan meza izaten dek, hemen Santa Barbaran da, ipinarritako inizioge, Iñaki eta baldakipa hemen San Isidroren irudi batan parrokian zegoena neuk eramanian zahazti txipiko horra ermitara bizkarrien emanian, nik 15 bat urten nituela eta joño bazekean, non dagoen hori, eta zena edipata, ondo etorriko ukepa, hemen jartzea eta, bueno, zuek ordaintzen badezue, nik hori konponduko diat, eta gaurkoadek hortarako, egindako zorrak ordaintzeko. Guk esan genuena bere garaian, eta eskerrik asko. Eskerrik asko, hainbat laguntza, hain jente jatorra, bizikizun zoragarriak, ez zeugean beste hitzik, eskerrik asko. Bizkerrean edo eramanuan hori, zahazti txipiko ermitara, prozesioan. Eta nik hango bazterra, ikusita eta non zegoen da, joño, ideia polita behira, ze doktore gehatu da. Baserritarrokia baduzue, zaindaria, hemen, Santa Barbaran. Seguru asko nire hemengo azken meza izango da hau. Baina, ni baino importanteago dena San Isidro zaindari hor izango duzue. Bai.